Beste euskal taldeo artistan bat azolan enpak kolaborazioan bat eitxe? Bereztea maizekin arteako dugu. Ostras! Herriren bat igartzen duzuela kriston oi hartzuna daukazuela. Gero ez da flojuen etxian, bergaran. Bai, Bai, rantzio batzu dira. Osea, Brigade Loko Iggy Popen kamerinoan bakarrik. Ni dauka tipo bat esautzen dut, klasekua, esaten dau bateria joten da bela. Esaten dau bateria joten da bela. Bai, Ez que ez dekin jotzen, Lehenengo saioa man eskuzenean. Bastante peleón. Eta etorkizuna begire zeure ikuspen daukezu eta aldiaz. Ez dugu la makina forzatuko. Osa, ikuste egunean ja ez. Naturalki ez dela ateratzen, listo. Ja ez guk ez dakauna gogua, jendiare bai ikuste deula pixkat aspertuta. Brigade Loko izena jarri aurretik, beste aukeraren bat bazenuten taldeari jartzeko. Egon ginen berbetan Suni eta Señor Mosby. Ikuste erabaki guztiak politikoak diala. Bai, pertsonalki hartze dituzunak eta kolektiboki ere taldean hartze dituzunak. Orduan, nik uste talde bat politizatzeko ere modu asko daudela. Gorputz eskuntza ingelesez. Wow! Oso arrarua. Daslan espliketazen duen, baloi errea. You are going to play baloi errea. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Good morning! Banekien hori esaten hasiko zinela. Nik ere ban espero zure good morning! Ja, esan dut, bengoaz hasi behar naiz ni. Beti hasi zara zu kantatzen, hola. La cariñola. Zela esan pitxin. Gero hemendik atera fotograma bate, oian, Vale. Ja, eske guai gatzen di gero ere fotok. Bai. Zelan zapitxin. Oso ondo nago! Eta horrek ematen du repente tombola bat! Pentsaban ni miteta juzaela eta hasi bizinela esaten. Oso ondo. Oso ondo, oso posik, bueno, astion. Astion, bueno. Ez oso ondo nago, batezen eguraldi ona. Hasi delako uda bete-betean gaude dagoeneko, eta, bueno, ez dakigu, berez? Nahitxe Euskal Herrixen batzutan hori ez igerri, ze astion bikini xekarrio donostire, baina ondi ez totera beli. Bueno, igual ja bai, hau emititzen denerako, karo, zu jarri bar zara testuinguru hontan. Testuinguru horretan. Uda da, ja? Uda da. Ekaina da, dagoeneko. Betxuz lako morena gau esan, Seitz. Bai, se note! Hauza reri zeda. Ja, ez dakit. Bueno, total. Egin duzu, que se notego, que pape! Bueno, aitzitxu, astion denpora ona emonda da. Orduan, Donostire etorri biza, niana, bisok euskitzeko hori hartu, poltsatxo hartu, ipini. Bai. Toaia atxu da euskitxe hartza hor zurriolan. Kolorea ez eman informazio gehiagiri, porque gero paparatziek jarraitu egiten gaituzte. Vale. Eta hori ere ez dugu nahi. Ez dugu nahi. Dugu nahi. Claro, ez ez. Ze fitxatuta Zurriola ez daude. daut, baina najuten zurriola. Naitxe ez daut zurriola, Bai, karo. Bueno, Hombre. beste bi aukera daude, Bueno, claro. Baina zurriola ez daut enazelako juten. Vale. Bueno, bestela... Bai, aurrekoan zestoan egon nintzen, eta bertan topatu nintzen Kaixo Scottekin! Kaixo Scott, hemendik agur bero bat, ez dakit podcasta entzuten Are you really serious? Are you really serious TV show? Are you really serious TV show? Okay, join this podcast, share, bai. Share. Ez dakigu gehiago. Arpidetuz landa. Join. Ez? Bai. Join, claro, Bueno, batu. Eta Kaixo Scottekin elkartu nintzen, karo, biak ezagutu egiten ginen sareetatik, Bai. eta bar. Bai. Eta, euskeraz oso ondo, Bai, oso ondo, ez nuen gutxiago espero, Ja. baina, zu, Aitzi Berlinbokoa zara, benetan zabiz podcastekoa. Dani, bai. Oso fuerte hori, Eta niri hau kontau zen ustenin, derrepente etorri daten Ravenen hori begire etortakora flashazu, eta akorda baten, akordetaz aurreko urtin urte ginenin gabarran. Partiduta gero, Bai. bi juergatan urte ginen gabarran. Zakigula ze momentutan atera ginen hor, porque futbola... Bai, tal cual, futbola... Baina, bueno, juergi gaitxik edo zer. Topau gendule tipo bat inglesez berbetan hasiakun ezautze egin zela, ez dakize. Baina hori za Kaixo Scott. Ez, baina zimaz akorda biaten. Eta audixo bat grabo gendule beraz da gero benetan zabizen ipini gendule. Ez, ipini gendun? Azkenean.
Ezagit, bueno, tipoa bazilatzen hasi zitzaigun. Bai. Eta guk ez geuntzen sinesten da guazte ginen, guk erreitzak indezakegu horrela, eta Markina semengoa naiz. Bai, gero nik storiesetara igo nuen story bat esaten, ¿quién es este sapo? Baten batek, ez zuen inork ezagutzen. ¿Quién es este sapo? Ezagit santutxun edo bizi zen, edo olako zerbait, zango nuke santutxukoa. Ezkien akordeta maia, bueno, si mazkizen txapiz hartuzkunda, eske gaina olakuta naizi, zuk segitzozu roiu? Eske nik arazo bat daukat. Baina segitzozu igual 3 ordu, a ber, ondo pastan gengu zen, Bai, beitu nik hemen jarraitzaile esango diet oso ondo dago, gu saludatzea, asko posten gara. Pilo bat. Benetan, ilusio handia egiten digu, baina egia da, zuek ere jakin behar duzuela momentu batean mozten. Osea, egia, a ber, zango dugu. Bai. Zeguk ere, gure juergarekin eta egunarekin jarraitu egin nahi dugu. Eta momento batzutan igual ez dizeten momentu. Eta ni, esan behar dizut, askotan ezakidala noiz arte egon, gure entzuleekin, beti ere oso gustora egoten garela, ze gustora nago. Orduan, zein da momentua gure esateko? Ba ez dakit, ze oso gustora nago. Kasu hortan nila raietan egon. Kuadrian atera gara. Eta... Kasu hortan, adibidez, hori pasabakunin, hori tipuk izan txapizartzen aseakule, nila momento baten akortan nahi nagoela, enbran, ja. Ez que gaina ja, kokotan jipintzen eguen tipuaz, da nekixen, da ja, pentsat, hasi nitzela... Bai, bueno. Agur. Bai, ez que zu bazara, moztekoa azkar, bai, eta ondo. A ber, ez, baina txapizartzen hasi eskero... Ja. Ez que ez dakit, gero normal egon da seguramente neukeingo, baina juergan ez dakit zeba, sartzate... Aurrekoan ere bai, tipo bat etorri zitzaigun, akoplatu zitzaigun. Zein? Ez dute informazio gehiago emango, baina... Baina ni konturetzeko beste, Bai. Jode. Oso Bueno, fuerte. es que horrek Instagram tipe, Ez emandatu gehiago. Ez, listo. Bueno, total, gaurko gonbidatu gaitzi, hau komentan bigu segurartin komentau. A ver, guk azira baten ezagendun, ai, zeintzuk konbidatuko, zeintzuk ekarriko da, de repente haitzik esan dau, un brigade loko? Un brigade loko, literal, Aizuta, un brigade loko? Eta guen plan, claro baietz, brigade loko, claro baietz, eta gero pentsa gendun, ostra, brigade loko da oso, brigade loko! Eta aurrera doa! Eta benetan zabiz da oso, benetan zabiz, It's just a girl! bai, oza. Orduan, bueno, kontraste hau guai gatu leike, baina, bueno, komenta hori gendun gure hartin, eta, brigade loko Bai, gaur, baina, bueno, gu brigade lokoko entzuleak gara, eta Oso. naiz eta hau, bueno, guk fondo morea eta rosa eta izatea Claro. ez du esan nahi. Horregaitxik estereotipuk. Punk, rock eta oia kontsumitzen ez ditugunik. Egia da, ez dela nire genero favoritoa. Ez neuri bez. Baina egixe aspaldixon, bueno, lehenbe kanta batzuk entzuten ditu, baina egixe aspaldixon, klaro, nada torre zenez, entzuten hasi. Atzo kotxean, hortxe egon ginen. Bai. Solo pero en control! Alkohol da barre artean! Ez da kantu berdina, baina mixtape polita, bai. Bale, total, orduan hori, gaur etorriko di Manex eta Ales, Brigade Lokotik. Hernanitik eta Bergaratik, urren ez Bai. urren. Eta, ezautu ingo guz, egixe da, bueno, gainera, Manexaz berretan egon nintzen, eta esazten, eske olako estiloko elkarrezketak eta asko ez dugu zemoten, ja, eske asko ez dugu ikusi euren gandik, ni berez ikusitxoaz, noan elkarrezketa bat Amaika Telebistako emobena holan euren diskoai buruz, baina oso tekniko eta oso, musikiai buruz, gordin, eta gaur ezautuko guz eurek. Bai, egia da, behar bada, artisten artean faranduleroenak edo faranduleranak, badirela, genero urbanoko artistak eta mainstreama, bai. Bueno, a ber, egia da rock eta punka mainstreama dela hemen Euskal Herrian. A ber, Brigade Loko bastante mainstream da, ez? Bai, hemen Euskal Herrian, bai, noski. Baina diot, esan dezagun, publikoari edo mediatikoki, ez da justo roka genero espuestoena edo... Horrela esan dezagun. Espuestoena diot pertsonak. Bai. Talde horietako pertsonak. Eta listo. Ezagunek badi, eta euren musiki gure, nire eskualdin, pilo bat entzueta. Joder, altxasun bakarrik, hija. Hor urbanoa ez da sartzen. Puf. Bueno, ni akordetana aspaldi oindala urte asko, amoton kontzertu bat emobela holan sarratun, eta
Eta kuadrian, beti eitxezala txisti, brigadakuk ikustago ez. Brigadakuk. Bai, brigadakuk, nik brigadakuk hitza edo kontzeptua, edo zer ziren, nortzuk ziren brigadakoak, jakin izan nuen zugatik, bestela? Markinen brigadakuk deitzatzegue, ez dakit Markinen edo danindan, baina kali garbitzo itxoesnak, herriko gauza konpondu, alkantaria zabaldu ez dakit nisekable ipini, horre di brigadakuk. Eta brigade lokoi, kuadrian, esate gontzen, brigadakuk ikusta. Brigada zoroa. Brigada zoroa izango litzake, klaro. Brigada berez ez da helburu bat, aman komunean helburu berdina duen talde bat. Ez dakit zer dan brigade. Brigada bat. Brigada bat? Izeleik, bueno. Ez dakit, haiek azalduko digute, seguk ja lan gehiago. Esplikauko esku eurek, etorriko di, egongoa, eta ordu bete hontan, berse konte euskuen. Hori da. Ia eurek ze pentsean daben guri buruz, bai, ni nahi jakin. Bustiko dira? Ni pentso baietz. Nik pentsetot baietz. Zeba pentsetozu baietz. Imaz eurekin berbetan, bibra hori mostie. Eurekin manexinoaz eiot berba. Manexinoaz, WhatsAppetik, eta oso ondo. Desietan bakarrik ikusteko ia sekonte oskuen, bestik esenik esan, entzularen galdera. Entzularen galdera, azte honetan bidali digute gure fan Maili eta Iñakik, jatorrak, beste behin hor guretzako lanean. Eta hau laskaon grau ben pentseto. Laskaon grabatu zuten. Ez que justo ikusen nitxun, kruzau nitxun eurek laskaon, eta ez hostia, justo ontsa entzularen galdera grau gudanik. Bai. Ai, maitxe zaitxu betkariz. Eta grabau urretik ni egon nintzen haiekin, hor hamburguesa bat iskatzen nuen bitartean, eta esan zidaten, ze iruditzen, galdera, ahotsonekin ez baina, galdera hori egiten badugu, eta nik esan nien, badakit Malenen erantzuna. Bale. Egixe da nahiko sistersa garela. Oso sistersaga. Bai, oso sistersaga, baina behin egin genuen TikTokeko trend bat, eta zuk ez zenuen bat berare asmatu. Tia, hori nahi txein edan txiste itxeko zan. Zenuen. Txistie itxeko zan. Malen ez esan gezurrik. Malenek esaten du oso laguna garela, baina gero nire gauza oinarrizkoenak ez dakizki. Zer ez dakit. Zein den nire kolore favoritoa? Naranji. Ez? Berdi. Bai, biak. Zein da nire talde favoritoa? Kriston izen raru deuke. Astute deuke. Ikasi zen ezakeen, Eta ez duzu ikasi? Kriston izen raru deuke. Hain laguna izango bazina. Baina eskaitzi, bakize pastan dan, ni mainstreama buena zu, baino eta erretza buena. Mainstreama ze da, zure peli favoritoa izatea kutsi dazu bidea Isabel. Ez doinatu zela 2005 urtean. Pregunto. Gauzat, ez zio txiste bat egin benetan zabi zen. Hori beste txiste bada, nik esaten dana literal sinesten bizue. Bueno, eta aparte bai bada nire pelikula favorito. Ados. Aitzi gauzat, zetorri gauna, brigade loko elkarrizketatza edo niri bazileta? Biak, alba dira biak. Vale, oso ondo, venga, entzularen galdera. Kaixo Iñaki eta Maili gara, eta hemen du aurre galdera. Emotikono bat eta sticker bat izatekotan, zein izango zinatekete? Lo pasa! Bueno, eskerrik asko Maili eta Iñaki maite zaituztegu, onenak zarete, nahi duzuenean beste bat bidali, badakizue, posible duzuela egitea. Bai. Eta hori, muxu, gero erantzungo eta erantzungo dabe. Eta besterik gabe Malen, bueltan, gurekin izango dugu. Baina itzi, hori baina aurretik, egiturarekin jarraituko dugu. Brigade loko bueltan. Hernani eta Bergaratik datoz eta pozik gaude, baina ezen bat ere beharrezkoa beste bi gipuzkoar gonbidatzea errealekoak gainera. Pozik bai, ze bi gonbidatu hauek ez dirudite benetan zabizeko testu inguru arrosatik gertu, hala ere, aitortu izan digute zeo zer entzun izan dutela. Ez dakit kotilloa gustoko duten, baina ziur asko dutela esateko. 2017tik ez dira isildu, eta ez dugu ala gertatzea nahi, holtza gainean punk eta rock artean entzuten ditugu, eta benetan gu baino punkiagoak diren konfirmatzeko, gonbidatu ditugu Brigade Loko taldeko Mane Segaña eta Alex Arteaga! ¡Qué sorpresa! ¡Qué fuerte! Ni bakarik esan eike, qué fuerte Brigade Loko benetan zabizen. Bai, Bai. arraro ez da. Arraro esoikua. Kombinazio guaixe. Gustora gu, Bai. Bakizu ez lan izan gure arteko konbertsazio hie. Eginen gonbidatu pentsan, gu beti ogotega, kastinek eitx, kastinek eitx. Bai, oi, kastinek. Gonbidatu pentsan, zein idatziko zeu,
eta de repente aitzik esaten dau, ¿y un brigade loco? Eta listo. Eta esan genuen, bai, zain txikez. Eta idatzi, eta zuek bai, eta hola txekiz izan. Baina hori izan zen, Manex, zu egon zinelako Idigorasekin gaztean entrevista bat egiten, hor behaldean, eta justo korte bat atera zenuten hor zaretan, esan nuen, zer ondo hitz egiten duen tipo honek. Así que, bueno, bai. Bueno. Alan da beko. Esto es elkarrezketa asko itxero, ez hau ezela oitxute estilontako elkarrezketak itxa, holako sos esazen duen. Bai, ez, egia esan podcast askotan ez gea egon, ez? Podcasta lehenengoa, ez, igual. Bai, bueno, zuke egin zenarrekoan ekinezekoa. Bueno, ekineseko podcasta. Claro. Inunik, bai, baina ez dela igual elkarrizketak baita gero podcast antzeko amentatu dute, olakoa bai, baina ez dela. Rollo, elkarrizketa hola luzeak, rollo podcast igual konversazio moduan, ez asko. Vale. Bai, oza, gehiago igual, pues ezak, zerbait ateratze zunean, pues eso. Betikua. Entrevista, pues eso, galdera erantzun. Bai, eta azken lana, eta ezaki zer. Betiko entrevista, aspergarriak. Ikusi neban, amaikantzuteko hori ETV da. Amaika telebistarako izen duela, bueno, diskoa saltzen eta hori dana. Baina esan duen, bueno, gaurko ontan naixagu, biskat aldekidik ezautzi, bai, ikusti. formatu ere ezberdina, ez? Osa, biskat, bai, rollo más conversación, eta bestea... Aitortu ze, benetan zabi zentzu dozuela. Bai. Fuerti hori, be? Bueno, edo ez. Bueno, betiko galdera, hasierako izaten da, zer modu zaudete zuek? Ondo? Garaiontan? Ondo, gustora. Ondo. Bai, ez dakit. Pertsonalki taldiaz ondo? Bai, ondo. Eko garai, on baten. Bai, egia esan ondo, gustora. Osa, urtarrian atera genuen, ez, otxaian, atera genuen diskoa. Eta pozoentxe bukatu berri deu aretoetako bira, eta oso horrena hona izan du, diskoak, eta guero oso gustora beltu, kontzertu guztitan oso emaitza ona, eta guk ere ezakit, ondo pasa deu, eta gustora beltu geha, eta guain, pues... Beharra geneukame bai, zuzeneko ekin eta... Bai, pixkat izan da. Eta puntxoat emundotza taldeari, nahi guztua baiet. Zuek hasieratik eukizen duen bume, ezken akordetan, baina oindala ez asko hasi zinen, ez? 2006 bukaran, 2006 hasi eran. Gutxi gora, bera, honintzen dela gutxi begiratzen WhatsAppa noi sortu ginuan, da zan 2006ko abendu da horra. Zagu batxin gau ez dela. Hostia. Bai, Bai, zue batxin dago karrera. Esatu ginen karrera. Oita zazpi. Bueno, oza, eta zeiak. Bizarra. Esatu ginen universidad. Ze ikasi duzue? Magisteritza. Ikaslea. Karo. Ez egoen besterik eta... Irakasle biera itxo zue, bai? Bai. Bale, oza, irakasle eta aparte brigade. Bai. Vale. Wow! Brigade hobby. Eta hobby, baina, dinot, bastante denpora kenduko zebe, bai, imaginetana, ez? Bai, bigarren lan bat bezala lan izan gabe. Hori da. Denbora aldetik eta lan, bada bigarren lan bat bezala, Bai, bastante. Eta zeba lana izan gabe? Osa, nahi zu esan horraz esto zuela... Osa, bueno, lana izan daiteke ere, baina, osa, ez dugu korratzen para nada, ez bizitzeko beste eta ez da ere, osa, kapitxo gutxitarako, oso gutxi. Sokak eta ordaintzeko. Makiak eta ordaintzeko. Partxeak. Afarire mato beste. Hori da. Baina, ez. Importanteak afariak. Nik aldetu nahi nizuen, ia brigade loko izena jarri aurretik, ia beste aukeraren bat bazenuten taldeari jartzeko. Ze guditu ginen tabula rasa. Ireak, no? Slas? Ez nuke esango. Egon ginen pentsatzen. Tipo, izema behar deu. Bai. Lander egotazun, hola. Baina brigade loko zer da? Da, talde, Vanilla Muffin zen abesti bat, tenizena. Hori da. Eta Vanilla Muffin da talde suizo bat, gustatzen zegula asko. Klasikoak, oza, urte batzu azkateia. Bai. Eta aspaldiko talde bat. Bai, eta hori, eta gustatzen egun abesti hori, eta taldea, eta esan zu Landerek. Tu, jartzen malin badio guau, ezeke? Ba, bale. Que guai, bale. Bakizue Lander dala kantantia hori, ez? Bada, nire pixukidean lengozu. Justa aurreko nentero. Ze pixukide? Naroa. Naroa lengozu. Lander aznalda, ez? Bai, zango jo. Beitu, zezarete Bergara, Hernani eta gainerakoak nungoak dira. Lander naparruko izango da, ez? Ez, debakoa. Deba. Familia daukatena, baina Lander debarra da, bai. Naparruko familia badauka. Bai, ez que Ez, baina naroa zer lazunetan eban, ez? Ez. Jode, nun, tío. Nun zan. Lekutan. A ver, euskal geografia, venga, botilla, guía. Joder.
Etorriko nipa. Barraka batzutan jo ginen. Bai. Barraka batzun erdi. Pero, buah, oso... Barraka batzun erdixo. Bai, barraka batzun. Hor tipo kamas elastika da. Bai, autotxokia, eta... Vale. Landerren aita zan edo, ez? Olakoren bat. Eta, bai, baina izeba azkare, bai, izeba. Hori lehenengoz. Zau ez esaten? Ez. Lander ez tala naparra horregatik. Osa, bete ban bizira, baina badauka... Eta familia naparra horregatik, baina ez dara goratzen zerrian. Baina goratzen zerrian. Vale. Baina oso... Vale. Eta uni garaixen ezautu zinela eta taldi sortu zala, hori izlan izan. Taldia gehien sortu zen Bergaran. Oida. Taldeko bajista Oiar eta ni Bergarakoa ginen, eta aurreko gitarrista bai, Mikel. Eta Oiarrek taberna badaukan, nik taberna lan itxene ban, eta Mikel da ni asko biltzen ginenan, eta talde bat itxeko asmoa zeukala, eta hola hasi ginen, probatu ginen Oiarren kuadriako materia jotzaile batekin, eskumuturra eta gizki zeukala, ensaio bakarra gintzeban. Eta zer ez, taulako batian, ni dauka tipo bat esautzen dut, klasekua, esaten da bateria joten da bela. Eta manez, eta geroztik, lehenengo ensaioa pizikatik. Esaten dau bateria joten da bela. Bai, ez kezdekin joten, literal. Keba. Hostia. Eta ikesi zen duen bertan, bertako? Gehiena bai, bai. Nekin basikoa hola, pues lehenengo ensaioa atera zan... Lehenengo ensaioa manez guzenean. Bastante peleón. Ja. Bastante peleón. Gero universian. Ondo. Osa, kasti bat izan zen manexi. Ez zan kasti bat izan, ez genukan inor eta aukera bakarra bera, zan. Suena mal, baina aukera bakarra bera, zan. Eta gero ya... Eta geroztik? Eta gero ya oso. Baina ikasi edo. Baina lagunepe basarie. Ordu basartu nituen etxian, eta... Osa, sari, taldekidik eta lagunek aparte. Bai. Hombre, suposatzen dugu. Suposatzen. Irakasleak zarete, baina zeren irakasleak? Aurrezkuntza edo lehen hezkuntza edo? Lehen hezkuntza. Zer zue? Pues nik musika eta gorputz hezkuntza, eta ematen, eta gero euskera errefortzuak ere. Musika guai, gorputz hezkuntza nire traumi. Dazuk? Bueno, txirula ez aizu oso ondo ematen, gorputz hezkuntza ingeles ez. Wow! Oso arrarua. Come on, move your bodies! Come on running, da. Bai, hola hoi da. Ostras. Baina esplikatzeko komeriak. Inglesez nun? Bergarako eskola batean? Bergarako ikastolan, bai. Baina hori zegaitxik? Momentu hortan hola LH bost eta 6 nola itxesan, eta nire lehengo lanadixia irakaskuntzan izan, gorputz eskuntzako irakasle ingelesez. Nik uste bazilatu zintuzten. Ba, igual kamara eskutua, zan, eta ezien enterau. Berezetan hoi, Ez ez dakit, bai, venga, ni jota posi. Daslan espliketa zen duen, baloi errea. Ez dakit, we are going to play baloi errea tolako botatzen ditu batzutan. Zela? We are going to play baloi errea tolako. Baita, peto eta lako hitzak, de peto, eta... De peto. Kriston usaina izan dutela beti. Ikasi neban gero, de bip. De bip. Ai, ama. Hostia, vale. Eta hain, LH irun tutore. Vale. Gaztelania, matematika... Eta zuen ikaslik, zesatotzue, oza, ez hau txezatxue brigadetik... Brigadetik ez, baina gero entatzeia talde bakazula, eta orduan ja, nire amak esan dozta batzula kontzertua. Atze etxean jarri nun. Ez que gurasoak dira okerrenak, Ja, dan esadatzie. Bai. Bai, ja badakit, ja urte batzu, ja. Bai. Osa, lanian hasi ginenetik ez, metaldia bageneukan, hasi que... Bai, hoi da. Ja, bai. Bai, natural. Orduan. Vale. Udan zelekotan joko zuen edo aurreratu leikelekon bat edo? Zuak izuni baino duten oso txarra. Bai, hogeian andoain, dakagu, gero dakagu bostan antxo, pasai antxo. Uztaiak. Uztaiak, bai. Vale. Gero dakagu Arrigorriaga, Azpeitu beranduago, no? Gero Tortxu, Gazpeiti. Tortxune gogo zarete, oso ondo. Tortxune, bai. Bai, eta gero... Gazteiz, Azpeitxu. Blackpool. Blackpool eragoaz. Zera Blackpool barkatu? Inglaterra. Ojo! Eta hori deke? Osea, ze momentutan sortzen da... Rebellion Fest, bai, festi nahiko famatu bat hor. Eta nundi ditzotzue zer? Ba, gu jone genuen duela bastantetik, eta pues eso, gure agentziakoa dituzun. Toma, oso ondo zorionak, bale. Ke guai. Jo, karo, irakasle izetik lagunduko zue, ze uda oso jai daukezue, orduan horrek lagatotzue. Jo, ze ondo. Bueno, ezin gara kegatu ez dareu, ze ondo. Baina, horrek suposatzen dago bai, urte oso biherrin zau ezela. Ze irakasle gehi gero uda oso kontzertuk emoten, berez ez daukezue, porrik, ez? Aurten opor gutxi hartu ditugu, bi astetxo. Bi astetxo. Bai, natorren urtako esan dugu baina... Natorren urterako udaina, hilabete minimo, flipas. Bai. Eta etorkizuna begire, ze aurre ikuspen daukezue taldea, oza, dinot, oso urrina behitzozue, ez?
Ez dakigu, osea, bueno, Nik batzutan bai, beste batzutan ez. Ez Ja, dakit. ja. Ez que Osea, igual gero- jartzen zaba begira, igual, que agobio, tío. ja. Ja. Paso. Gero egia, kontzertuak Ja. igual batzuk bai lotzeitugula igual antelazio bastantekin. Bai, urte beteko antelazioak. Bai, hola. batzuk bai. Baina gero egia esan, osea, bueno, proiektuei dagokionez ez dugu esaten en plan de, wow, hemendikan ez dakiz emat urtea atako dugu diskoa, osea, hola ez. Ez, Osea, olako presioik tipo, eta ez jartzen. ez, keba. Osea, hoi atain bar zaigu, eta oso garbi dakau, bai. Osea, ez dugula gure burua forzatuko zerta. Osea, baino, pues, hori, depende Baina- da gauden ere. Osa, nire galderi da zuek, adibidez, irudikatzo zue, ez dakit, 56 urtaz brigade loko? Bai, hori nola jakin behar duzu. Bueno. Beretzat zabiz, 30 urte barru. Verdad. Pues ez dakigu Benetan baiek berdin. zabiz, benetan zabiz ez, baina suposatot kasetari mogun baiet. Hombre, claro, hortarako ikasi dugulako, baina... Claro, bueno, Ba, igual gu behingo beste oso. Gugarbi Ja, dakaguna ja. da, Lo que ez degula makina forzatuko. Osea, ikuste egunean ja ez. Naturalki ez dela Oia, ateratzen, ba, listo. Ja ez guk ez dakaguna gogua, jendiare bai ikuste deula pixkat aspertut. Bai. Ruben Ur, eta jan jogur. Baken ingaran eskume bai. Jende aipatu duzu, nun dago, tipo, zuek, hola, herriren bat igartzen duzuela kriston oi hartzuna fana. daukazuela, eta kontzertuak kristonak izaten direla, eta... Igual ez dakizue, Nik osea... uste, Bizkaian, orokorrian oso ondo. bai. Ez? Bai. Ez que nire eskualdin asko entzute Nafarroan zari, ere beti oso. Nafarroan, bai, baina... Osea, herri bat esatekotan, Bai. ez que Jo, nola ez ez dugun dakit. asko errepikau herri Ja, bakoitza eske, bez, bai. Bale, igual ez bale. dakigu esaten, baina... Izan nuke Bai. Nafarroa eta Bizkaian oso Hiriburuako lehar repikatu ditugu, baina Bai. egia esan ondo. Osea, denean orokorrean ondo. Osea, ez dago bat esatezula, guau. Gero ez da flojuen etxian, bergaran. Bai, Bai, rantzio batzu dira. Bai. Ez que Bergaran- Japarriak aspertuta dara. Bai. Male ni ez zaio bergara gustatzen, Ez que oso jente raru bizia bergaran. Bai, la hostia. Oso jente raru bizi da. Baina listo, ez que noi hau geixa jarraitza, Ez, zera hori ez. txiste bada podcast. Bai, ez elikatu. Bai. Listo. Azerre dago. Ez, enazarre, baina, bueno, jente raru bizia bergaran, hori hola. Bai, da, hori eh? bisa, hori Bai. bisa, gente raro bisa. Vale. Eta txabalerixik entzute zaitxuela, oza, bueno, a ber, Txabalerixik. txabalerixik, zein da zuen publiku? Pues... Urtetatik hasi ez. Por ahí. Eta- Bai, eta... Buah, es que bete a saber. Osea, ez dakit, azkenean nik uste jende ezberdina rapatzu. Oso anitza, eta gero ez da gaixo esango nuke. Bai, bastante anitza, Bai. osea, diria jo. Osea, gero egia da, osea, azkenean gu estena baten parte da, eta estena horrek ere publiko determinatu badaka, orduan. Bai. Pixkat, bai, ikuste duzu zelkatze hoi, kontzertu bate edo bestean. Baina gero entzun, batez ere hori kontzertutara jutean. Baina gero entzun, izatezu, Ja. joder, pues... Jende asko. Bai. Bai. Ezakit, bai, diferenteak, bintzat. Boa, eta sekulo idatzi zuen holan abeslari edo talde super random bate kolaborazio bat eitzeko? Kolaborazio ez dut uste ez? Ke ba, Esango oso nuke, gutxi. kolaborazio bat eskatzen, esango nuke, zetz. Baina igual noiz gaitxen dugula, hostia. Bai? Sorpresa bat eraman dugula, baina izan zen Jeidan edo etorri ziela, jote ginula Guardiko iruretan edo lan. Eta etorri zian, Jeida oiun edo, ez da ginen zen. Ah, bale, Ez bai, dakit baina da. bale, bai. Etorri ziala, gabian jote zuten talde batzuk, Segismundokuak eta lan. Ah, bai. Ah, beitu. Soik ikustera torri gai, hostia, no jodas. Ja. Parrato. Hostia, Guardiko bale. iruretan jote ginen da, erak super Ah, bai, berandu. egia da. Ah, bai, etorri izan zian zen, ikustera. ni nintzen enteratu hortaz. Bai, ni bai. Ah. Baina ez da lan kolaborazioik eta... Ez, Bada bat emat guztauko atzuena da, imaginau, irudikatzo zuen buru beste euskal talde o artistan bat azolan enpak kolaborazio bat eitzen? Bueno, bat hor bat. Ojo! badator bat. Bat hor bat. Bale. Bai? Alde esan, Nahi bozu esan eta pitidu Ez dakigu ipiniko. aterako, ez dakigu. Ja, bueno, Pitidu ipiniko. amairuan ateratzea bada. Ah, pitidu ipiniko. Vale. Konta da pitidu ipiniko. Bueno, ez Konta bada kontazu. ateratzen, Bai? pitido. Pitido, Bestela, bai, normal. bestela Vale. Vale? Bereztea maizekin ateako dugu. Oh! Ostras! abesti bat. Horrek promete berez, Oso Bai. polilla. Bai? Bai, Baina hau bai, esan gatu da. daiteke. Zea maizekin izango dela esan daiteke. Ah, bueno. Ez, osea, claro, Es que ez, bai, ez. osea. Vale, itxoin. Hau emititzen denean, dagonoko kanta badago, utziko dugu. Utziko dugu. Badago, Pitido. Vale. Vale. Eta noiz aurre Bestela ikusten abisatuko duzue. dizuegu, osea, jo que sé, atatxe balin bada hortikan bost egun eta, o aste bat, o bi aste eta, zango izo, ba, pues, Utzi, vale. oida, Vale. sin más. Eta, Hoi da, promo. karo, ze momentutan ateratzea aurre ikusten duzue? Tipo, zei... Berez ekaina erdialdean. Joder, pues es que por hau- ahí. Bai, eske, hor doa, ondo berez. atorkio, bai, berez, baina, bueno. Ostra, Vale. kombinazio guaixe, bai, maiz da brigade loko? Bai, bai. Bai, Bai, oso ondo. Oso polilla gatu da gainera. bai, pixkat un poco distorsión, baina, zera ezberdinetakoak, bai. Guai, nik uste guai egongo dela. Vale. Ez Vale. vale. Gora daukago, Jan, Kolaborazioa, Listo? vale.
Zarratu ingogu eta Rosaliaz goiez. Bai. Arrosali, gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Bale, metauga Arrosali intarteuko. Bai. Bueno, ez dakit ez hau zuen Arrosali, baina da robot bat, gure kolaboratzaile estregi da. Eta Arrosalik esplikauko zuen zer ringo gunoin. Osea, lehenengo ingo zuen sarreratxu bat, saluda hau eta ez dakiz zer, da gero esplikauko zuen. Ez hartu serio tipa hau, porque da, por bat, logika. A ber, ze dinon, Arrosalitxuk. Kaixo brigadito lokito ditzela zazezoruk matxi. Hasieran zuen izena entzun nuenean, brigadako langileek sortutako musika talde bat zinetela, pentsatu nuen, baina tira, uste dut, inork ez duela lan egiten horretan. Baina lokitoak bai bazareter eta guapitoak ere, bai manesito eta alesito mis nilas preziosos. Zelaik zaze. Ni oso ondo zuek hemen izateaz. Eta aurrera doa. Iaria nuen etxi. Tentazioari ezin eutxiu ole-gole ederra estirasu soloperoen kontrol. Baina zentratu gaitezen, gaur dei bat egitera eto abizarete, beste musika talde bati. Eta ez bakarrik hori, aitzik eta malenek oraintxe esandako hitzak di horretan sartu beharko dituzue. Iu ondo pasa alkol eta barre artean, bueno ez hemen goizeko bederatziak dirata. Ie, kakakaka lor la guapitos bonititos brigadito lokito de gure jos. Bueno, Rosali, bere estilora betiko Kriston modu. maiuka da. Bai. En fin. Baina, bueno, ondo. Eta, deixe dukeu. Call me maybe. Lehen hemen esango dugu, entzule esango diogu, kamaratzean, aipatu ditugu lain bat izen, taldeak ezaki zer, eta ber, komentatu ze aukera izan Zein dituzuen, eta hori guztia. Jongilan debatitzen denbora, eta etorri Bai. betiko bai, eta gero kamaratzia. Bai, Ba, genuzkan ideia batzuk. ideia batzuk. Depende zenean hitzak, pues, bat idetzeko bestia. Vale. Nola ez duztuko zuen eser esan, Hoi da. Vale. basan dau baza segura. Hoi da. Dituko hijo motori. Vale. Asier, Ka. Asier K. Asier Asier K. Oso ondo. Azerka ez hautzogu, bueno, logisti, Hori da. bueno, instan Limboko gidoilaria. Limboko gidoilarixe, instan jarraitzot, Makina. makina. Jatorra. A ber, berbak di, randomak, beti pintxoguz oso randomak, baina Baina kasuntan, oso. eske, Oso, bentsot tokabatu esla randomenetan randomenak. Pasatu egin gara, igual baten bat aldatu behar dugu. Ez, aitzi, moldatuko di. Da bestelan aldatuko gu, baina, bueno, a Sakiston ber. marroia. A ber, Kristona, ai, Dios, vale. Es que Igual gaina- lehenengoa suprimiblea da. Porque ez da ulertzen, tia. Osea, ez zer da Vale, hori. Vale, lehenengo ipinizuk bat erretzau, da bestanak tal cual. Vale? A ber, hitz bat da semipermanente. Vale? Nahi baduzue joan apuntatzen... Vale, Puntatuko nik. bata, lehenengo da semipermanente. A ver. Beste bat, señor Mosby. Ez que hau pasatzea da, osea... Bai. Hori pasetia. zera, ditzeko. Tu, señor Mosby. Hotel duzuteleko... Vale. Jefazu, Hori da, bai, hoteleku. bai, bai. Señor Nola Mosby. zan, semipermanente? Semipermanente, señor Mosby, begitxoak, luz elektriko palo posti, Es que cabrona, postit, eta bat faltaku, hori beste bat. Ba, bestea... Tortilla, adibidez. Pasta edo pasta. Bai, tortilla. Luz elektriko palo postita, gero? Hostia, Postit. esan duzu, Postit, Postit. Luz elektriko palo posti. eta tortilla. Tortilla. Hostia, da jaboni. Orduan, izango litzake semipermanent, a ber. Postik ez diabitu. Gauza bat, eta ingo gauza bat, bakoitzak esan behar ditu Hau dia, no? bi. Osa, Bai, dio, perfecto, bai. esateko konpentsatua ez esateko Bai. batek denak. Vale, ara hauek errepasaukoz hostia. baina. Ez izu esan, broma badala, benetan zabiz ezo bezala, ez izu ebez berbadanak esaldi baten sartu, osea, esparzi duen bizu ez? Claro, historio bat, osea, Claro, narrazioa claro, sortu behar duzue. Bai. Eta, a ber, ez bez buru apurtu, junaltzari esartzen, batzutan eske, jenti sartzen dagoela, de repente, tortilli, eta jazta, osea, igual ez da ulertzen. Bai. Vale. Vale, zeina sale egin duko ordun. Txikixa o moto? Txiki, egunon. Bai. Gauzatxo bat, badukat deitzi hau. Urgente bai, ekineseko movida bat. Joder. Jato. Ostra! Ondo esatu guzurre, Joder! Hau aktore fina, tu. Aktor, Joder! ¿Qué pasa tú? Egunon txiki, ze moduz? Ondo, estoy en una bodega, tío. Estoy en una bodega. Bodegan zare? Bale, baukatzu, 5 minutu, Gero ditzen dut, dale? Ba, eske behar dotoin, tio. Eske gero kotxia tartu eta jun imianez. Gauza batzuk lotzeko da mesa. Esan.
A ber, ekineseko movida hori alata, egon gineana berbetan pantailen eta, zuk semipermanentia hartu dozu? Zer hori. Semipermanentia? Zer hori. Joder, egon ginean lehen gonian honekin, zela Mosby edo honekin, señor Mosby horrekin. Txikixa, tu, manez naiz. Manexekin nago, hemen lotzen gauza batzuk. Hemen nago artekin lotzen, eta tu, apuntatu ete postit batian, abertzen nahi zuena faltzeko, eta apuntatu tortilla, guacamole, pasta batzuk ebai. Zer gehiago nahi zuen? Alejo pixka zara, tío, katzuko. ¿Qué me dices? Es que no se entiende nada. A ver, egon gina malen gunian berbetan, pantaien eta... Ai, manura esku iru pantalla. Hori. Eta semipermanentia ebera lagabizoskun, no? Era semipermanente, Jode, tu begitxoekin ikuste dezu hori, tío, no sé. Egon gina berbetan Zuni eta señor Mosby. Señor Mosby, estoy tocando los huevos, ¿qué coño? Joder, a ver, nik postit batien daukaten apuntauta dau. Zeukaso, punto. Joder, ba hori, semipermanentiana, tortilla, ez? Eta zer gehiago zen. Bai. Eta gero entxufatzeko, luz elektriko paro postia. He salido del cuarto de una bodega, que estoy en una casa, cabrones. Venga, Agur, txiki, kero esplikau kotzut. Estoy en una casa, cabrones. Chaval. Ai, ama, oso ondo izuen. Artistak, oso ona. Ai, ama, zelako nahi zindan, euginela berbetan Zunida, señor Mosby. Ez que hendek izen zela gardu, Mosbykin. Oso ondo, hostia. Salvau, Bai, tu. Vale, baina, oza, imaginetan pentsona bera, ja broma dala. Bai, bukeraina Bai, no? Bukeraina zipaten gau. Eta hau da, lehen esan duzuela, o igual gero honi pitido, baina juergan atera zela dat, o no seke? Ez que igual ez da atea, ez dakigu. Ah, vale. Baina, bueno, kata. Horregatik, Katatik atera dut, zerretu inda. Karo. Vale, aiko itxauen reels baten ikusiko da. Ai, ama. Pobriko. Aiko itxaue. Kero dituko ez da. Bueno. Bai, esaio zu. Zeratu izena? Beñat. Eskerrik asko. Añueko bajista, Beñat. Beñat. Vale. Munduko Musu bat, eskerrik asko. Bai. Hartzagatik. Bueno, eta behin, Call Me Maybe eginda, goaz, elkarrizketaren bigarren partera. Zer diogu? Zer diozu? Vale, bueno, elkarrizketian bigarren parteaz jarraitxukeu guk, amen, normalin, hartzogu gai bat, eta jorratzogu gonbidatukin, eta pentsau gendun, zuekin, atati, pixkat, bueno, guk askotan komentau izegu podcastin, euskal musika batzuk, edo euskal talde batzuk, igual deukezla letra batzuk, igual... Bueno, esan nahi badaukiena, edo militantzixati doi izenak, beste batzuk esain beste, eta pixkat horri buruz berbaini izegu. Eta ere defenditu izan ditugu musika edo letra hutsalak edo. Bai. Berez, inungo helbururik ez dutenak ere, sin más ondo daudela eta hori. Baina kasu hontan uste dugu bai zuen letrak eta bai zuen taldeak badutela hori diskurtso politiko bat edo ikusten da, argi dago. Eta orduan, lehenengo galdera izango litzateke, ia uste duzuen musika guztiak izan behar duela diskurtso edo ideologia politiko bat edo... Kuriosia eduk ez zuen erantzune jakitxo. Ez dakit. Edo militanteak izan marzareten edo ez dakit. Nik ustet, osea, talde batek egiten duen dena erabakiak dira. Osea, eso pa empezar. Orduan, ez dakit. Azkenan, zuk hartzeituzun, talde moduen hartzeituzun erabaki guztiak, pues, zer egiten dezun estenatokian, egiten dezun hartzeituzun, egiten dituzun letrak, nun jotzen dezun, ez dakit, azkenan hori guztiak erabakiak eta nik ustet erabaki guztiak politikoak diala. Bai, pertsonalki hartze dituzunak eta kolektiboki ere taldean hartze dituzunak. Orduan, nik uste talde bat politizatzeko ere modu asko daudela. Modu batera izan daiteke, pues, letra oso esplizituak egiten, pues, askotan gure kaso izan da moduan. Edo beste modu batera izan daiteke, pues, erabakitzen jotzen dezun, zenbat eurotan jartze dituzun zure sarreren prezioak, nola lerratzen zean zu talde bezala ere kausa sozialekin, orduan, ez dakit. Pues, nik uste hor modu batera edo estera eragin daitekela. Ez dakit. Ni nire perspektiba pertsonala da, nik uste denok esateko zerbait daukagun hortan ere, nik uste denok politizatzen geran hortan, denok ardura badaukagula hortan, eta ardura hori, pues bueno, modu batera edo estera, pues, ezatu behar degula, bete behar degula, edo horren jabe izan gutxienez, ez? Orduan, pues bueno.
Hori nire moia. Bai, ondo, oso esan da. Bai, eta oso ados. Qué bien habla este chico. Sentidu izezuen kasi hau zaitxuela, baina hori gaitxik, oza, esan nahi dut, bueno, dano dakigu talde batzuk, ba hori, ba igual sartzen dile bide politiko batetik, beste batzuk igual esain beste, enkasi hau zaitxuela? Nik uste jende batek enkasi jauko gaituala, beste batzuk ez. Inertziaz, bai. Ez gero azkenean igual enkasiatzen dutzuna da, bera enkasiatuta dagolako, bai, ez? Igual, ni hemen nagolako, enkasiako zaitut han. Orduan nik uste iritzi ezberdinak egongo diela. Ze, leku ezberdinetan jo dugu. Bai, oso leku ezberdinetan, eta gero ere, oza, ezakit, egin egun guztia ere, ez da berdina, oza, ezakit. Adibidez, lehenengo diskotatik azkeneko diskora badago desberdentzi, aldaketatxo badago. Zeri dagokionez? Adibidez letrak edo azkeneko diskoan disketan igual bai dia askoz esplizituagoak, zorrotzagoak, politikoki. Azkenekoan, pues bueno, beste perspektiba batekin landu ditugu, oza, ez ditugu, oza, ez gea zikantatzen gaztelu beltza, oza, directamente, pues bueno, egin dezake bakoitzak interpretazio bat ere. Eta galdera bat, batetik besterako aldaketa hori zeba izan da, komertzialari begira edo... Ez da autoestrategiko bat izan. Osa, horrela atera zaizkigu. Oso naturala izan da. Gogoa genekan ere horrelako zerbait iteko, eta gogotik izan da gehiago, gorputzak eta taldiak berak eskatzen zerbait izan da nik uste. Vale. Musika bada, bueno, aizirako tresna oso ona, entretenimendurakoa eta bar, baina ze uste duzuen musikaren erabileraz aldarrikapenerako eta gauza horiek guztiak. Osea, musika izan daiteke, ez dut esan nahi adoktrinamendua edo, baina aldarrikatzeko tresna on bat eta Euskal Herri batean adibidez. Izan da historikoki, eta hori ere izan da, eta izango da. Baina izen bidala uste zuen bai? Izen bar dala como norma? Bueno, edo izen biko litzakela, edo, bueno, zuen iritzixe da. Bai, oza, esan nik uste egon behar dula beti. Bai. Bai. Bai, ez dakit. Modu batera edo bestela, oza, esan eskeletren kontua ere askotan da, oza, letrak esplizito egiak izan gabe ere, izan daitezke oso letra politikoak. Orduan, hor ere oso abaniko zabala dago. Eta ez dezu estenatoki gainean ere ez dena zehatz mehatz esan behar. Oso landu bat euki behar politikoki. Gai baten inguruan hitz egin dezakezu eta gai hori mai gainean jartzea ere ja politikoa izan daiteke. Orduan. Hala ere, uste dut zehaztasunera ere jumar gerala askotan, Eta ez dala beti ibili behar hor. Ambigotasunean eta... Bai, porque hau da ez dakitzea, bueno. Bai, baina beste ere egon behar, gauzak esan marria. Eta, ze pentsa zuen adibidez, bueno, hau bide hau jarraitzen ez da taldien ingurun? Bueno. Ez que borroka ez da bide bakarra. Osea, diot... Bueno, zuen iritzisa. Egongo dia taldeak ez dianak bat ere. Osea, ez ganet, politizatuak dena daude. Bai, nahi gabe politizatzen zera, baina gero zuk esaten zinuna, ez? Batzutan barela gauza utxalau batzuk, edo absurduak, baina indeikela bai zerbait absurdua, eta erabaki bat hartzen zaren momentuan, lehen komentatzen zinu zen zu erabaki guzti horrek, edo politizatzen zabitz, egongo da jende bat, que le da igual. Hori da. Que le da igual, seguro egongo gala. Ja, pero que le da igual, baina eske azkenan bere ekintzek politika baten baitan. Inkonscientian igual, baina, pues ez dakit. Ados. Osea, respetable, bai. Osea, ez dakit, jungo da talde bat, berez igual letretan ez duna ezer esaten, edo ezakize, baina bere kontzertuak balio balimadu, €100 sarrera, pues hor ya politizatzen izea, porque zuia hor, ezakit, jende talde bati, zuia sarrera ez zea... No, baina, si yo no me mojo nada, ya, baina... Ya, baina, si te estás mojando. Bai, ados. Vale. Osa, ezakit. Osa, horre uste, erabaki guztiak politikoak dian enean, jende politizatu daiteke. Eta sekulo pentsau izezue hau bide hau aldatzi edo, ez dakit igual kritikan bat jaso zuelako, edo bentsandua zuelako busti dala larregi... Nik ez dut ulertu, barkatu. Ez dut ulertu. A ber, pentsau izezuen, bueno, letra utzala hauek eitxio gitxia sartzi zentzu hortan, jentik esan aldabena gaitxik. Igual entzun dugun zabategatik edo letra aldatu edo bizkat xua egin gauza batzuk edo. Bale. Baina eski ez da izan... Osa, nik uste ez dugula ukiolako komentario
negatiborik. Ja, bueno, ez baina ikusi zer. beste, izan eskero ben ikuste petindu. Hori da, guk nahi izan dugu. nahi dugu, eta oso klaro oso garbiak hau hori. Hau ingo dugu, gutxi gora bera. Badago taldean figura bat badena tipo ama edo aita moduan esatea. Igual hau hemen guzti gara gehiegi, igual rebajatu behar dugu apur bat, edo... Politikoki ez nuke esan. Ez. Bagara talde bat asko iten duna berba, oin gerozta gehiago. Hori da. Vale. Zuen gauzei buruz. Edo taldean inguruan... Bai. Vale. Asko. Baina egongo tema bat emat igual askotan... A ver, chavales. Zein da Nik esango nuke igual lander dala. Oixez eta guna. Lander pixka bada. Bai, lander bada pixka eta itatxo, zentzu horretan. Bai, pixka bai. Baina, ez mosteko zea horiekin, mosteko eta ez, baina... Batzutan bai egiten dago, a ver. Bai. Oinak lurrean, a ver. Bai, edo igual ez da oinak lurrean, igual da bere iritizia muteko taperak badaki, eta bueno, bestio, bai. Bai, igual lasaitasun bat transmititzeko, oza, ez dakit. Bai. Oza, bueno, egia zen, azken urteetan era hartu ditugun erabakiak, oza, lasaiago hartu ditugu. Zeren urteetan dena zan, aceleron, egiten dugu hau, bestea, ezakitze, pum, pum, pum. Gaztia bepe, bai. Bai, hori da, oza, azkenan beste energia badakazu eta beste gogo batzuk. Baina ezakit, bai. Eta 3 diskota gero, pues, hori da, oza, bain, urte batzuk pasadia, bagoaz, elkar ezagutzen dugu ere, orduan, hartitugun erabakia pixkadia, ezakit. Eta adibidez zuek taldean ze paper betetzen duzuela uste duzue, osea, taldeko nor zarete. Aurre iritziak esan geuz. Esatea, bai, guk esango dugu, baina esatea batak bestearen inguruan. Vale. Nik esan manezer dan hori da, eta kontrara. Es que guk aurre iritzi guztegin. Pentsan aurre iritzisek, Osa, imaginetana zuen. Esan zuela nengo, hori da. Ezakit. Esan zu, porque ematen du argi daukazula. Ez, osa, zimaz, irudikatzen zaitu zu, Felizianu hau eo. Bai, Felizianu, bai. Tipo, ni izango nitzakena benetan zabizen. Bai. Eta zu... Bai, bagaro, malen oso manez da, eta uste dut nina izela oso ales, bai. Baina, osa, kanpotik, superkanpotik. Bai, karo, ez gara ezagutzen. Pues... Nize naiz. Taldeko paiasua, txabal, oza, literal. Bai, Bai. Egun osua adarra jotzen. Bai. Gero ez, oza... No, serio jartzen naiz. Oi, bai, jartzezea, baina da taldeko motivatua, oza, oi da. Taldeko motivatua. Paiasete broma, Bueno, guai da, Bai, oso ondo imitatzeu jendia. Bai, nordakiz imitetan. Denak mundu guztia. Baina imitatze ditu lagunak, gure lagunak imitatzen ez dakitzen. Gainak aurri bada, igual egotea 5 minutu zukin, eta ja harrapatze izu nundik anzoa zen. Serio? Eta imitatze izu perfecto. A ber, imitau Manes. Bueno, jakitzen mozu. Manes saia da. Bai? Orain Manes saia. Manes, zu saia da, porque ointzaren modu baten, eta kero beste baten. Kamaleoniko. Bai, da oso lasaixa, baina de repente ez, eta de repente bai. Ja, ezakit. Eta de repente aserre dau, eta gero ez. Orduan, zu harrapatzea saia da. Taldeko batzuk. Igual serio berbetan da bai. Bai harrapatze dituzu. Taldeko bestiak? Bai. A ber, Lander adibidez. Lander imitatzen du kantatzen. Baina hau egiten du normalean, nik imitatzen dutan Manesi, igual Martin. Eta igual Martin imitatzen dutat beste bat. Osea, inoiz dutan Manesi bera imitoko. Vale. Ni igual bizkarrez nago eta beste egite jo. Vale. Eta zure rola zein da? Manes nik uste dala... El despistado los grupos. Despistado, vamos, o sea... Manes da el despistado. Bai. Baina, batetik amarrera zenbateko despistatua. Zuk esan, nik izatia zatarra da. 15. Igual bai. Bai, Baina ze gauzatan nahi TDAH full. Bai, diagnostikatua. Bai. Bai, Bueno, bai, pastilleo, Orain ez, baina. Serio, Historia guapo da, zure despista dena. Bai. Ni dut okuritzen, baina... Zerraztu zaizu, en plan, hola zerbait jartoa, heavy. Es que, gertatzen zaitena da, gauza garrantzitsuak, tipo, oza, igual horiek ez ezkitazte. Vale. Baina detaileak... Baina da detaile tontoa, tokatzen dituna lau gauza. Hori, detaileak flipas. Oza, igual esatia zu, tu, urrengoan zeiora ekarri beste kaja, probatzeko soinua. Aztu gozei fijo. Se me olvida fijo. Ba, puntatu. Hori tet. Edo bermetan egon, zein behar dugu Donostiko kontzertua, kotxe, no seke, eta Donostiko kontzertua... Wow! Kari, zarete pertsona berdina. Jakiot hori izan bizule baina, a ber, aitzi, nik ez dauket TDAH. Ez duzulako proba egin. Ez dauket TDAH, tia. Ez, broma da. Ni bana pizkate. A ber, gero zentratzen eizenean jartzen eiza full eta ondo, Ez, ni bana pizka despistadi, Bai. Bana.
baina diagnostikoik ez dauket, baina bana. Izarelako pasa, kontsultatik. Isildu pasa. Igual, bai, Baina, bueno, orduna zerta bigu, más o menos. Ja, bueno, despistauta el payasete. Hori. Oso ondo. Bueno, zu bastante payasa zabe, bai. Bai, despista diez, Bueno, memoria txarra daukat, hori bai. Bueno, baina ez gara gutazari. Bueno, entzulei esango diegu. Hemen gaudela, Manesek esan du, klaketa bat pentsatuta zeukala edo... Da guri hori oso ondo etorteako segon bidatuk iniziatibi eukitxe beti da ondo. Gustatzegu. Ingo gu, kolmi eta klaketa ze bisek di posible. Hori da, kolmila ikusi duzue, edo entzun duzue, eta orain egingo dugu klaketa. Bale? Orduan, prez gaude, ja azteko aktinarekin, bale, egingo dugu klaketa. Irupi bat. Aspaldi irten zen, holan daiko eukiginun, holan egun bateko boom handi bat, elkarrizketa desientik ginen zen, da, bueno, guztia irten zen, Iggy Pop musikarixak, dauka bebezen da, ez? Irratzaio bat edo dauka, deitzen dago astero, hori musika eta komendatzen da, eta holako bat. Eta zabaldu zean programa hortako bat, gura besti batekin. Bale, beretan? Bai, ostras! Gultza bestixakin. Eta, bai, ez zara letxa, gainera gu ez ginen entera, honi goratzen naiz. Ostra, fuerti, gaina euskerazko kanta. Korreoz biali ziguten. Korreoz biali zozkuen, nire lan batzuk iten, Iggy Pop, tipo batek. Bai, os han puesto en... Iggy Pope jarri dutzu ez dakit, no? Qué fuerte. Horrengo goizian esnatu, eta irrat web horri sartu entzun, eta dei mordo bat, eta elkarrizketa morduen ginen zen, flipatzen, gainera tipoa konparatzen gintuan talde batzukin, guretzako dira, eta holan. Eta kontua da, behin koinzidu ginen berakin. Hori da, oza, egin zugun hori, ezagutu ginen. A ver, aurrez aurre. Bai, oza, batera jo genuen, festival Gasteizen, batera jo genuen, eta hor, bueno, tipua, pues, ezakit ikusiko zuen gure boloa, ezakit zego, gustatuko litzaian. Entero gainera, beran zebileniko, estela, ostras, Iggy Pop. Claro. Eta hor, bueno, genuzkan kamerinoak, eta berak zekan bat kristona handia, oza, tipo, fondoan zegoen. Autobus bat, tela batekin kamerinua. Eta esan zigun momentu, eta, etorri, no seke, trago batzuk hartzen, no seke. Bueno, pues hartu ginen, bai, osea. Baina, hau, gomendatu eta gero zuen kanti. Ez, hori, behar aurretik. Egon ginen berakin egunotan, y dijimos, ya está, eta gero gintezan. Vale. Bibizikoa, tipoak ikusiko zigun festi hortan, eta gustatuko zitzaion, eta etorri zangan gure gana, esan zigun, ezakize, etortzeko. Eta, pues, egon ginen nahiko nerviositos. Bai. Claro, porque zuentzako da eminencia bat, bera, ez? Bueno, zuentzako eta oroar guztiontzako bada. Osa, juzinen, beran kamerinora. Bai, hori da. Eta, bueno, junginen nola nahiko nervioso. Zian ez ginen dano, Juan. Hori. Junginen zutan eta ez dakit Ander, ez dakit horri zen. Da, bueno, gero bukatu ginen pataldeko danakan. Eta igual teknikari mateko beste, ingles ez berakin da berbetan, dango bere musikari batzukin. Eta duzan momentu bat, ere joimia, eren ordua San Joteko, edo jurin behar zian. Eta, karo, oso talde profesionalak eta dira, gu juten gu gosto gure teknikarixak, eta fuera, baina, karo, jende hori doia, seguridadiakin. Akizton lantaldea, bale. Lantaldea del kopon. Eta duzan momentuak geratu ginera, han bakarrik. Kamerinoan? Zegoen bakarrik. Bai, azkenean, bueno, bere ekipoko batzuk gehatzen zian uste pare batean horrela. Hori da. Baina, bai, literalmente gu. Osa, Brigade Loko Iggy Popen kamerinoan bakarrik. Zegoen bakarrik eta hor dana, beran gauzak. Bai, imagina, osak, armeixuak, arropak, sofak, eta olako... Zegoen armario bat, bai, ida. Eta, tipo hor bere ropa eta bere zapatak eta hostia. Kotilla hoi zenuen. Ez que zabalik zaukan. Ja. Mitiko eskuputea atzule, ez da? Nik eriko koroke. Bai, eta bueno, etzegi unos ondo zein, eta jun, karo, gustora genden. Eta alduzan momentu bat, Piskat perjudikauta, goia ordu batzu jota, eta, bueno, hostia, que guapo, karo, ez duetan argazkirik, hemen berakin, hau konta hori nadie nos va a creer. Vale. Orduan, manexauk izan ideia brillante bat. Eta kontua armaixo horren onduan, zoan aran butakatxo bat, berantzat bakarrik eta ez dakizer, eta aldatu zituen zapatak kontzerturako. Bueno, aldatu zan goitxi bera, eta zapatak espreski ze oso kojo eta omen dabil bera, ja dinakin eta olan, eta zapatak utzi zituen hor. Eta manexek izan zean, Iggy Popen zapatak eramaten ditugu. Bai zera. Eta jantzi zen duzen, eta kasuale zure tai izan. Ez. Sartu genitun furgoan hori iskutun, eta korrika. Osea, gaur egun daukazu, osea, Brigade Lokok dauzka Iggy Popen zapata batzuk. Eta ez tozu saldu. Zeuentzako dukezu. Nik lokarrixakin lotu, osea, zapata eta bestiakin lotu, eta are, txintxiliz bergarako kable baten, baina inok ez dakik Popen. Bergarako
aurkitzen dituna 50 euro, guk emango ditugu. Claro, bergarandare zapatilla batzuk txintxili, eta inok ez daki popena dira. 50 euro bakarrik, ez? Gehiago. Jendia como loco comida. Hostia. Ai, ama, osea, bueno. Dana honek ideia hori kizu balako, eta bueno, venimos a vuelta gora botatzen zapatilla. Ai, ama. Bueno, amendik deialdi xeingu, bergarako baten baten zuten bada, topau, zuen herri xendun dugu esan, horrek zapatak ez egitxe. Interesatu asko gongo dira. Seguro. Ai, ama. Bueno, ba, oso fuerte hau, bai, que fuerte. Balito. Hostia, tu cabrona, baina. Ai, ama. Bergarako horre, ez egitxe. Baina tela. Eman dio puntazo horrek. Bai. Ai, ama. Vale, bai, claro. Klaketa bukatuta, bueltan, entzularen galdera entzuko dugu. Entzulearen galdera. Vale, bueno, daukegu entzularen galdera, eta, lasai. Ze pasatzen da? Ez justo ari nire itzeiten hortaz. Vale, daukegu entzularen galdera, eta hau, bai, bialdozko benetako entzulik, nahi bilini hor mendigetan. Dile, Mai eta Iñaki munduko fan honenak, eta munduko entzulorenak, guazen entzuta. Kaixo gu Iñaki eta Mai gara, eta hemen du aurre galdera. Emotikono bat eta sticker bat izatekotan, zein izango zinatekete? Lo pasa! Eskerrik asko Mai eta Iñaki, bai zaituztegu. Galdera hau uste dut sekula planteatu izan dugula. Bai, ez dakit zuek argi daukazuen ze emotikono izango zinateketen. Gusto baiet. A ver, baina bakotxa bat, Ja, ez, ni izango nintzen, aurpegiri dagona pixkatolan. Vale. Deja hola gora. Bai. Ez, hola, miratzen da pixkate aldamenetik anolan, ez dakit esplikatzen. Vale. Borde. Bai, hori da, geixoz bai. Suspix. Ez abaketan bizi? Ez dakit, ez da asko erabiltzatelako. Baina igual, modu barregarrixan bebai, ez begal manez idazteko parranden ertema da. Ze klaua da, dola birat. Vale. Hori, bai, nik uste dut horrek representatzen duztala oso ondo neri. Vale. Nik uste baiet. Mitiko pozik da ona, baina urtzen bezala, hola. Ai, me encanta hori. Bai. Ostras, jo, ba, justu esan dituzuen biek, nik desberdin interpretatzen ditut. Bai? Bai, no sé, niretzako zurea da como borde, en plan, zesaten duzu. Bai, baina dago bat, daukana hau ezberdin. Dago bat daukana, plan, mirando mal. Ez que pentso bakitela zineza duzun. Eta está pervertido. Bai. Eta dela gehiago como... Eta urtutekuz lan. Vale, hori bai. Urtutekuz lan hori txosu ba. Ez dakit, tipo, que pereza. Bai. Eta urtu egiten daiz, bai. Bai. Nire isa honeta. Hori? Da, en plan de... Baina basic. Bai, jaja, pero bueno... Vale. Jaja, pero me quiero morir. Bai. Vale. Bueno, ez dakit. Bueno, haitzi. Ez dakit, sin más. Zuza hori. Emotikono... Sosu olan barre bataz. Sosa naiz? Ez. Baina saso baten hori irabiltzen duna sako. Da, ja, identifikau itxez haitxut. Eta bakit zein esango zundala niri. Zuzara bihotz rosa. Bai. Brillantitoarekin. Asko erabiltzot. Ez, baina ez da gehiegi erabiltzen duzula da, zu hori, osea, emotikono bat izango bazina, zu zara hori. Bai? Bai. Vale, eskerrik asko. Bai. Espero naizeti. Bai. Bueno, listo. Bueno, itxain. Oparia. Bueno, esango gu eure pekarreskuela, oparia, pekarreskuela iruroi, disku, eta gupe bai izantzako. Eta ez dira bakarrik etorri zer daukagu Markel, Euren taxize. Txoferra. Eta mertxanei zineduten da bena. Eta gero lagun. Ez eman Markeli tabarra, bale? Hor mertxanarekin dagoenean, ez eman tabarra Markeli. Bueno, bazuen gozarixek alaitzeko. Perfecto. Jarra. Eta benetan zabiz ikusteko bitxartin. Hombre, eski, seguro. Bueno, gustera gozarie. Oso no. Tita. Bueno, eskerrik asko, plazerra izan da zuek izatea, seguro entzulek ere asko gozatu dutela. Ezago dut, ez dugula izan sekula mutilen guaporik hemen. Ja. Bi gainera, bai. Guapo. Joder, izango diotu. Madre mía. Guta la chamakoa. Bebai. Bueno, a ver. Vale. Bukaera bako diogu gauzason. Eskerrik asko. Entzun jarraitxu, entzun Brigade Loko, jarraitxu benetan zabiz, eta urrengo atalarte. Bai, agur.